ostatu daiela ja talde hori. Eta banan-banan deituko dugu zanagora. Lady Gagaren Judas dantzauko dabe. Eta euren izenak direz, Amaia Goiriena, Janire Madrazo, Eneritz Briongoz, Ane Basterretxea eta Leire Arrieta. Onagora danak! Artu zuen lekua. Zabaldu aterkina, baina ez ipini kamaren. Konzentratu eta holtza zuena. Otro. Txala handi bat eurentzako oso ondo, neskatoak oso ondo!